oso oso gaizki. Baina berak ezin zuen anion eta alta voluntaria eta etxea. Eta hori, ba, txiki txikitatea ziginen, ba, enkargu giten, behar abatortzen, eta, bueno, danetik martzen duen. Gainia, ba, senidetan bigarrenak izan da zarren eta bigarrenak, ba, geixego. Kueban sartzen da, lehenengo behitzen genuen beti, eta gero gainetik daukiare pasoa, bai. Eta gainetik juten ginen, da goiti behitzen genuen. Gaur ez ditu, hemen, ez ditu nagi. Eta bion arte. Lan handi hola. Eketxu, eh? Oñatiti, Zubillaga, eh? Zubillaga, eta Mondrao, eh? Zubillaga, Mondrao, Barxau, da Kaltzala, eta Guatzeo. Behatzi urte nuzkola, eta jo esetu zolako, eta izan maite honda zen, da garri begi zabatzen ditu nuen amare arazetu zen utxetzen ziren, hori da gitu gogoan, ez? Da, gero, amala urtekin izten bai, baina amai lukin, ne, guerdi ustetik nuen. Atxe eta ama beti arte ikin da zen, da, atxo nabetik unan da, behak isu izta atxetzo gurekin batea, da, ni beti, han, ezatu nez, han, nian, goa. Olo, hemendik Bizkaia zehatik juten ziten. Hemen baserritako larrek ezaltzaren gara hartan hau zertzaren, soro o zehatik? Zer ba, hemen hu gehiama soro. Soro gehiena. Danen itzak baina ezin izatiko eta, danen. Junarek aztar hemen zuen beti gibitzen zuen hori poltsa. Kutsilua, soka bat, da metxero bat. Eta, errek aztar egun, da, arkuma hori danen narrutu zitu, da bosta arkumak sokan, ez da, nola amago zitu, da nintzen egin azaldu zen. Eta Bizkaia juten zinetenen, zuek eskola ez? Eskola ez. Bueno, ni segura nire zen. Eskola ez. Eskola ez. Eskola ez. Baina, ikusi ere ez eskola ez. Eskola hola, txiki txiki bat. Bai, nire umek. Bai, bai. Arriaren ondoen, bai. Bai, da zulo bat eta izartu, bialdu umek, eta posen nazio, beste alde dut, txoten txien, arri dut. Eta, orduan hartu ezuek, eta txer muñoa. Ardi ezunek hartu da. Nik ikusi eta dauken blanko, kurpa pixka de bat. Bai, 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 Eman txin, bata, klaro, ondi ere zine, emango eta kipixe marrakantzera bai txiki. Eta gio, bo garratzen egun zine txagorea, begonez da egun zine txagorea. Zer, egorko pizarrakin egin da. Pizarrakin. Hango pizarrakin, inonik... Honen aldamen entzio. Bai, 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 Unkiko txabolatak, Pablo genjantituan zizatortilea gainazteko txabolan kono bitutako zizak. Ezik emeste batek kontu bandari, garriko gabeita. Baina, askarrak asko da nahi eta zizatik.